Sarritan egon arren agenda betetan Berak erak hartzen du jendean arretan berriroa ate joka dugu txapelketa. Beraz aiegatu da lehiaren garaia. Nafarroa batetik bertzetik bizkaia. Gure buruko mina entzulen naia, entzulen naia. Nik behintzat gertukoa nainuke nuke aipatu. Nafarroa osoa baitu zeharkatu. Iruritan asita, iruñan bukatu, iruñan bukatu. Leitza agoitz altxasu uarte biana. Lesaka antzigabe zenolako lana. Ta bertsoa lurralde osora darama, eta nahi zantolatzeak badaukan zentzua. Lehiak izaten dira zalantzen pentsua, aurkiak beti dauka bere ifrentzua, bere ifrentzua data jakin orduko akabo bakean. Lo Audanik inongi bizi dudan errealitatea, errealitatea atzera kontaketa hasi da jadanik. Saioa naizta ezten iritzi orainik, mamuak leku orotan, ikusten ditutnik, ikusten ditutnik hau suertatu, liteke gaitz. Baina oltzeratzean pasatu zait maiz, beldorren kontainer bat, Bilakatu oinaiz, bilakatu oinaiz aurrekoetan ere pasatu azena. Isilpean datorren galdera ozena. Orduan zeba eman zenuen izena, zenuen izena. Ta ez dut erantzunik naizta den arraro. Bertsoa joaten da logika zarago, masokistak garela, sinistutan nago, sinistutan nago. Ta ez dago bueltarik laister final laurden. Azaldu nahi nuke tinko bezain garden, ja bertatik bizirik ateratzen garen, ateratzen garen.